aurrekurtean izandako gertaerak aintzat hartu eta gauza batzuk azpimarratu nahi dizkizuegu. Ez dugu inolako erasorik onartuko, pasan urtean hainbat arazo izan genituelako bandera hauekin. Jende askok mespretuz eta irainez baztertu zituen. Tailerraren gai hartuaz, tailerretan ari garen hori errespetatzea eta materiala ezikutza eskatzen dugu, adibidez txandak errespetatuz eta nerabei lan egiten. Gaurkoan, beste urte batez hemen gaude San Andreseko jaiei hasiera emateko. Egun berezia da gaurkoa. Hilabetetan, ilusioz eta grinez prestatzen aritu garen jaiei ekingo baidiegu. Guztia aurrera eramateko, ezinbestekoa izan da jai batzordeko kideen laguntza. Horregatik, aldez aurretik eskerrak ematea gustatuko litzaiguke. Hau izan da gaurko egun berezi hontarako prestatu dugun egitaraua. Bosterdietan hasiko da aurpegi margoketa, eta buru handiak hasiko die aurpegi margoketakin batera. Siretan txokolata izango da hemengo txoko honetan, eta zazpiretan tailerra. Da gora San Andreseko jaia!